Egunon guztioi ongi etorri Goiuri, Mai, nola esnatu gara gaur? Egunon Inigo, egunon Mai, esnatu gara oso ondo, pozik. Egunon ekipo, nik ere ederki hasi dute eguna bida. Hirurok pozik gaude, idatz dezagun alaitasunaren oda bat. Alaitasunaren oda, ederra laranja mekanikoaren bertsio hau. Eta ondo ekarria Inigo, 1824ko gaurko egunean, Beethovenen 9. sinfonia estrenatu zen Vienan. Sinfoniak 4 mugimendutan banatu dira, baina Beethovenen 9. sinfonia honek 5 zati ditu. Sinfonia korala ere esaten zaio bere azken mugimenduagatik. Azken mugimenduko kantuak, alaitasunaren odak, Friedrich Schiller olerkari ospetsuak idatzitako olerki batean du bere jatorria. 1986 urtean, Europar Batasunaren ere serki aukeratu zuten gainera. Jarrai dezagun musika klasikoaren pozarekin. 1940an jaio zen San Petersburgon Piotr Ilyich Tchaikovsky. Errusiako konpositoren nabarmenena eta herrialdeko kulturako historian zeharreko figura garrantzitsuenetariko bat da. Tchaikovskyk zenbait genero eta formatan idatzi zuen musika, sinfonia, opera, baleta, musika instrumentala, ganbera musika eta besteak beste. Baleterako egin zituen lanak dira ezagunenak, Beltxargen aintzira, Loti ederra, edo hau, Intxaur auskailua. Goazen bada beste efemeride batekin, 1919an jaio zen Eva Perón. Maria Eva Duarte de Perón, izengoitiz Evita. Eta jaiotza izenez, Eva Maria Ibarguren, argentinar aktore eta politikari nabarmena izan zen. Eta alai, ez egin negarrik neregatik, Argentina. Don't cry! Será difícil de comprender que a pesar de estar hoy aquí, soy del pueblo, jamás lo podré olvidar. Eta Evitatik zeinaren bizitza zineman hainbat alditan ikusi dugun, bere ibilbidean ehun filmaino gehiago egin dituen aktore bateragoaz, Gary Cooper. Frank James Cooper, 1901 jaio zen Montanan. Antzesteko era lasaia, estoikoa, iaia mugikabea zeukan, baina aldi berean batzuetan intentsitate handiko nortasuna erakustezaken.
Bi aldiz irabazi zuen aktore honenaren Oscar saria eta 1971 ohorezko Oscar saria bere ibilbide profesionalagatik. Pozik egoteko moduko, ezta? Garai hartako zuzendari honenekin lan egin ezezik denetariko filmetan aritu zen, western, komedia, drama edo abenturakoetan. On this our wedding day, do not forsake me, oh my darling. Wait long. The noonday train will bring Frank Miller. Haizue, bitxikeri bat. Badakizue, Usparitza doktoreak ia 27.000 bizkaitar erditzen lagundu zuela eta Bizkaiaren erdiaren aita deitzen ziotela. Juan Antonio Usparitza lekun berri Busturian jaio zen, 1919 ginekologiari erabat dedikatzea erabaki ondoren, 54an Usparitza ginekologia klinika ireki zuen Indautxun. Zentro hau aitzindaria izan zen erditze minik gabekoan. Geroago ginekologo askok praktika hori bereganatu baitzituen. Haren erabilgarritasuna eta onurak ikusi baitzituzten. Eta badago beti gogoratuko dugun beste zerbait. 1976an Usparitza doktoreak beste 3 soroslerekin batera dia errepideko laguntza elkartea sortu zuen. 4 voluntariok sortutako elkarte txiki honetatik elkarte handi bat hasi da. Bizitzak salbatzen eta errepideko segurtasuna hobetzen laguntzen duten voluntarioen lan funtsesko eta altruistan oinarritua. Lan bikaina errepiden. Errepidean asko gabiltza kilometrotan jantziak, zenbait arazote zaizkigu tarte horretan pasiak. Hoietako bat kontari ardet araberen notiziak, bertzoen gaia ekarri baitit agin bat ateratziak. Aizue gauza askok egiten gaituzte zoriontsu, ezta? Bai, egia. Nik adibidez, badaukat eguna alaitzen didan zerbait berezia, egunero. Poesia. Ze onago, Juri, bitxikeri hau zuretzat. Baldakizu zer esan nahi duen bengaleraz kobiguru? Kobiguru? Bengaleraz? Ideiarik ez? Kobigoiurik ez, kobiguruk. Kobiguruk munduko poeta esan nahi du. Eta badakizuen nori deitzen zioten kobiguru? Rabindranath Tagoreri. 1861 jaio zen Kalkutan Rabindranath Tagore, Indiako azpi kontinenteko poeta, musikari, artista, ayurveda ikerlaria eta jakintxua. Tagore, batez ere bere olerkigintzagatik ezaguna, baina eleberriak, saiakerak, ipuinak, bidaien kronikak, dramak eta milaka abesti idatzi zituen. Gitan Jaliren bertso sakon sentikorra, freskoa eta ederraren egilean 1913an literaturako Nobel sari irabazi zuen lehen ez europearra izan zen. Tagore kobiguruk esango lukeen bezala, poesia espirituaren poza da. ভেঙে মোরে ঘরের চাবি নিয়ে যাবি কে আমারে ও বন্ধু আমার না পেয়ে তোমার দেখা একা একা দিন যে আমার কাটে না রে ভেঙে মোরে ঘরের চাবি নিয়ে যাবি কে আমারে ও বন্ধু আমার আগুন হাওয়ায় হাওয়ায় Entzun ondo. Zein pozik nengoen ama. Katalanez, que felixera mara. Beste bitxikeria bat, mai? Bai, que felixera mara edo zein pozik nengoen ama, Lluís Llach-en konposatu zuen lehen kantada. Luis Llach Grande Gironain jaio zen 1948an. Kantautore mitikoa Nova Cançó katalanaren ereduetako bat kontsideratu dezakegu. Askapenaren ikurra den bere abestirik ezagunena eta konprometituena 1968an konposatutako La Estakada. Ez dakit Tagorek esan ote zuen hau, baina askatasuna da zoriontasun handiena. Ja estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 cada deu ser ja. Si tu l'estires fort per dir i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. La bici set ja no diu res, mal ben que sé
cap a quin indret i jo sota portal. I quan passen els nous bailets estiro el coll per cantar. El darrer cant d'en Sisset, el darrer que em va ensenyar. Si estiren tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben tocada deu ser ja. Si tu l'estires fort per aquí i jo l'estiro fort per allà, segur que tomba. Ens podrem al llibre. Bueno, eta orain kontent bagaude, imaginatu zein pozik egongo garen gaurko gonbidatuak ezagutzen. Irene Iruretarekin hitz egingo dugu. Irenek Flish Pop-Up lehen euskarazko pop-up liburu argitaratu berri du eta xehetasun guztiek kontatuko dizkigu. Kabia familia proiektua ezagutuko dugu hemen ere ipuinak, amatasuna eta zaintza sareak erdigunean. Eta Akaitz Sarasola kafea zitzegin omen behar digu. Entzuleok, dendena pres balin badago, gu hasiko gineteke pozik. Zoriontasuna irratia bezalako da. Ondo sintonizatzen jakin behar duzu. Egunoneko biguruk edo munduko poeta guztiok. Maiatzak 7 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Uste dut dantza berriro egin beharko dugula. Orain bai, zuekin Mai Gorostiaga Pozu egunon. Egunonko biguruk. Eta zuekin Xabi Arrita González egunon. Egunon. Eneko Iturbe eta Mendi egunon. Egunon, bai. Eta Goiuri Ezeiz Arandia atzo uste genuen akaso azken orduak zituela Goiurik, baina hemen da. Hemen nago. Belatxarra ez dela. Hemen nago. Gaindi gaitza. Ze gaua pasatu dudan bost izarreko hotel batean. Goiuri Ezeiz Arandia egunon. Agur. Izketan hori zaizuena Uiñugo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1177 du, maiatzak 7 goizak 10:19 minutu eta gu, 5 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Gogoko dut esnatzea eguzkiaren indarra Suzko bolaren azpian dantzan eta matxinadan Oraindik oroitzen ditu txorien kantuen doinuak oraindik Tira, udaberrian kantu honekin, alarma morearen kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa, egia esan eguzkia atera da, egun batzuen ostean, eguzki sendo xamarra behintzat, eta, ez da gitalako udaberri usain hartu diogu berriro maiatzari. Udaberrian gaude, baina... Ez dirudien azken egun horietan ez, eta gaur, beste poxa hartu dorrela egunak. Tira, mentxe gure txatean egunon, irukoten musu potolo bat, oraindik hiru ginean, Gero gorkak esan du, ez da ikusi berriro, eta orduan berriro dantzatu dugu, puntuak eta 67. Xabi Adidaseko kamisetarekin, bai? Xabiren kamisetak egunero aztertzen dituzte ben, Bai, ez dakit ba? Kulturzasteko katilloa hor somatzen dut, baldago hemen. Ez dakit. Somatzea, baina beak nabaritzen du. Energia. Bai, kulturazteko katilloaren energia, hemen inguruan ibiliko da nonbait. Alarma morea Zumarraga, bai, Zumarraga arrak dira, ez da? Horkan ikuste dut baietz, denak edo gehien txuenak behintzat. Ole, egunon gaztiak indiokerrek, egunon guztioi, mentxe dendenak agurtuta, guk maite duten tarteari leku egin behar diogu.
eta lehenengo maite duta Mai Gorostiaga poz hori eskatuko diot. Bai, beida, ze pozik eta lehi gaude gaur, gaur justo kontrakoa gaur maite dut eza ekartzen dut. Beida, ospatzen ari da Buenos Airesen, liburu azoka, ja, asteburu bukatutata, eta, antxe lagun batzuk ditut, Andres Roldán, kontalari kolombiarra, edo Rodolfo González, Kostarrikoko kontalari bat, eta, albiste txarra iritsi zait, Ediciones de la Flor, argitaletxea, Mafalda hainbeste urte argitaratu ditun liburu guztik itxi behar dula. Milei medio, krisia medio, eta, ez dakit faktore ezberdinen ondorion, Kuki Millerrek argitaletxeko arduradunak, ipatuzun ze hau, eta itxiera hau ez dakit, niretzat da, como templo bat erortzen badan bezala, edo ez dakit, edo zute bat liburutegi baten, ez? Osea, esan nahi, oso gogorra iruditzen pena ematen dit, beste alde batetik, maite dut izugarri egindako lana, 60 urte argitaletxearen atzean, ez dakit, oso luzea izan da. Goatzen naiz adibidez, jabea Koinski izan atxilotuta, umentzako liburuzka bat atera zuten, 5 dedos izenburua, eta portadan umentzako liburu baten Argentinan garai hartako bidelan diktadura medio, eta portada 5 behatz horiek ziren ukabila itxita, ezkerreko eskuko ukabila itxita, eta atxilotuta izan ziren arduradunak, portada horrengatik, eta liburu hori baita ere izan zala atxilotuta, edizio atxilotuta, eta ez dakit, pasaje historiko-politiko potentek izan dira argitaletxeen atzea, argitaletxea, hemen baditugu ere gure argitaletxe maitagarrik, eta hori, ez dut maite, argitaletxe bat itxi behar dunean, eta izugarezka maite dut Mafalda eta Ediciones de la Flor. Mildegia, da berria eta nebuzarra, lausoa da bienarteko. Hemen gure txatean Gorkak dio bere maite dute irakurtzeko, baina nik laguntza behar dut Goiuri. Noski, baiet, behar duzu... Interprete bat. Hori da. Eske, gauzaz informazio eski ikusten dut hemen. Gorkaren maite duta da, atzo zalaparta zegoela auzoan pelikula baten grabaketagatik. Opa, hori da, eta ze pelikula? Daniel Kalparsororen filma, eta antzeudela kamioiak arropekin, Miguel Hernán, bere etxetik gertu ibilizela, eta galdetu ziola aktore bati, eta esan ziola aktoreari, aizu, nik ezagutzen zaitut. Piskat estalkeri ibilizinen orduan, Gorka. Eta, hau da garrantzitsuena, zelako afaria zegoen aktoreentzako. Ojo. Kukatzu ere onda faldu genuen, Gorka, ezpentxe? Egunera, faltzen du ondo bat. Xabi Arrita, zin da zure maite duta? Nere gaurko maite duta dira memeak. Ona. Memeak dira, parra eragiteko erabiltzen dian bideo, irudi edo dana delakoak, eta azken egun hauetan, hainbat gauzengatik, aste honetan ateraren antivirus ingurukoak memeak atea zaizkit asko, COVID garaiko lehen pauso horiek simulatzen dituztenak, gero futbolarekin lotuta eta kirolarekin deklarazio batzukin egiten dira memeak, eta egia esan, pare bat atea izkiate egun hauetan, eta hoi maite dut, ondo pasatzea. Zaitalde hotza, leio kolorea, gure estatzea. Eneko zure maite dut zein da? Ni gaur ez dakat maite dutik. Ni gaur maite dut ez da daukat. Ara... Zea zerren nago. Ui, zeinen, gurekin? Ez, Ara. munduarekin. Munduarekin? Badakizu zergatik nago nazerre? Jakintzazu. Goiz jaekin izelako. Eta zeinen errua da hori? Nerea, noski. Noski, nere errua da, ze nik jaiki behar nuen goiz. Eta, hori da nire maite duz. Aserre zaude. Bai, aserre nago. Zu goiz jaiki, eta gurekin aserre du. Bai, hori da... Ez, nago, nire buruarekin eta hemen dakat barne burruka bat, ez da? Zu aserre balin bazaude, gero giroa da iluna, eta... Ez, lasai. Pasako zait, baina bai. Aserretzen naiz, orokorrean goiz jaiki behar dudanean. Bai, goiz esaten dut, zeiak aldera, badakit hemen entzule askok esango dute, ni lehenago jaikitzen naiz, eta naiz aserretzen. Ja, arrazoi dizu, Bai. Arrazoi dizu, baina berdin zait, ni nago nire raiadan.
Iepa, barka ze segundu batean, hemen gauza bate mugitu dut, eta batean aztoratu dut zuen mikrofona horren bai. Eta hori, bai, askok hori esango diate, ezta? Ni lehenago jaikitzen naiz, eta gainera egunero, tal, ez dakize, Bai, baina, bueno. Baina ez dakit, eta beste batzuk beranduago. Bai, ez da lehiaketa bat. Egia da, ni ere lehen ohitutan egoen, goiz jaikitzea, ze ni, asteburutan, lehen hemen hasi aurretikan, goizeko 6 zehartzen izan lanea, eta hor ohituranekan, baina hain ja ohitura galduta dakatela berriz ere goiz jaikitzea, da. Txineneko horrek esan nahi du, bizitza hobe bat oparitu dizugula. Bai. Era batera edo bestera, bai. Gainera bain, asteburutan ez den lanea joan behar. Eta hori, ez dakit, astebururen batean bai, lasai. Baina, orokorrean esan edet, astebukaera ero, ez da lan egin beharrik. Eta hori, eskertzen dut. Bira, maite dut atea diot, maite dut ez zai. Oso ondo, hori zen helburua, buelta ematea aserreari, eta ze politaneko. Oso ondo. Tripaloski. Goi hori izan zure maite duta? Nere maite duta. Maite dut ez da. Takit. Ez prestatu? Nere maite duta? Ai, ze maite dut. Gorko dili hori egiten duzu. Ze maite dut nik. Bueno, bale. Nik maite dut ez da daukat? Esango dut, baina, nahi zuzuk kontatu edo kontatuko dut nik? Bai, zurekin gainera. Hala. Ui, ama. Ui, ene. Txena, enekoren aserrealdiari buelta eman diogu, Inigorenari ere, zaiatuko gara. Atxaldeko 8 goiurik idatzi zian, urgentzitara zijoala, ezin tente jarrita kriston tripako minarekin, gudenak eskatuta, idatzi, goizeko ordu batak, idatzi nila lagunen bat idaztekotan, abertzera izekien, gaur goizeko 8 arte, ez diten antun? 8 arte ez. Bueno, nik 8 ikusi dut. Egia da, Inigo, sentitzen dut, kontua da, ordu asko pasan dituela han gelatxo batean, ospitalean abandonatuta, eta ja esan zidatenean joan zaitezke etxera, egin nuen gauza bakarra izan zela, korrika batean, korrika ez, ezin nuelako, baina etxera iritsi eta arropa kendu eta ohera sartu. Ze oso gaizki nengoen, eta leherra eginda nengoen, eta egia da, ez nituela WhatsAppak erantzun. Sentitzen dut Inigo. Denok eskatuta. Mundu guztian niri idazten. Badakizu zer bai goiuritaz, ez dakit, ez dit idatzi. Ama Inigo sentitzen dut. Ja, bai, ni gehiago. Oi. Arrotuko dut, ez dut atzera egingo. Baina ere maite dut ez hori, zentzu baduzu maite dutik? Bai, eta lotura dauka horrekin. Inigok kontatu duen bezala, atzo urgentzitara joan nintzen, eta lehenengo joan nintzen osasun etxera, han badago arreta jarraituko zerbitzua, horrelako zerbait ditzen zaio ezta, ara joan nintzen, eta aitortu behar dut, oso ondo hartatu ninduela bertako medikoak, oso azkar hartatu ninduten, eta gero xamurtasun askorekin, baina gauzak ondo eta zuzen, eta gauzak garbi esanez, eta euskeraz, bide batez, eta oso esperientzia ona izan nuen, une horretan, guardian zegoen medikuarekin, eta berak, larritu egin zen, eta segituan bidali ninduen ospitalera. Tolosako osasun zentrotik, Tolosako ospitalera. Eta ara joan nintzen ospitalera, eta bertan hartatu ninduen, hasieran erizain oso jator batek baita ere, eta gauean zer asko aritu naiz hausnartzen erizain horri entzun nion gauza baten inguruan. Kontua da, erizain horrek hartu behartzuela azkeneko trena, bere herrira itzultzeko, ez dakit ze herrira. Eta orduan, medikoak esan zion, ene, baino ja berandu da, alde egin beharko duzu, ze bestela trena galdu egingo duzu. Eta erizainak esan zuen, bai, ja laizter aterako naiz, baina nahiago dut denbora hemen egin, ze tren geltokian egon ohi dira gizon batzuk ez nautenak bakean uzten. Eta orduan goiz juten balin banaiz, denbora gehiago pasa behar dut gizon hauen aurrean, eta orduan kalkulatzen dut justu iristeko estaziora, trena iristen den momentuan, eta orduan ez dut egon behar estazioan bakarrik gizon horiekin. Eta pentsatu nuen, ze amorrua egoera hau,
pasatzen dituzu ospitale batean ez dakitzen bat ordu lanean, bukatzen da zure txanda, bueltatu nahi duzu zure etxera, eta aritu behartzara pentsatzen hori ez, ordutegiak eta kalkulatzen, ja ez soilik Euskal Garraio Zerbitzua gora beratxua delako, baizik eta ez duzulako zure bizitza arriskoan jarri nahi, joten zarenean geltokira egoten direlako, lasai uzten ez zaituzten pertsonak, gizonak. Eta iruditu zitzaidan oso gogorra, beraz, maite duta batetik, atzo hartatu ninduten osasun langileentzako, oso ondo hartatu nindutelako, eta bestetik maite duteza, hau ere egokitzen zaielako gure erizainei. Bai, zure maite dut eta maite dut ezarekin bate egingo dugu erabat, goizeko 10:32 ditugu, eta gure lehen gonbidatua aurkezteko bidea egingo dugu, Xabieneko, gero izango dugu zuen berriro, dituko zaituztegu beste saltxan baten murgiltzeko. Gero arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Urakura bezala, dena bostitzean, bapatean agertzen, zara goizaldean. Eta dena argi duzula, urakura bezala, dena bostitzean. 1765 aldera Robert Scheer inprimatzaile ingelesa esperimentatzen hasi zen gazte liburuen merkaturako formatu berri batekin. Liburu igegarri interaktiboen aitzindari goiztiar batekin. Emaitza, metamorfosi formatuaren sorkuntza izan zen. 4 ataleko liburu mehe bat, 2 hegal zituena, eta atal bakoitzean 4 trukagarri bat. Irudien azpian bertso lerro batzuk agertzen ziren, eta irakurlea liburuarekin jirabiraka zebilen bitartean, testuen ordena aldatuz, estena desberdinak agertzen ziren. 1760 amaierarako, Scheierrek 4 liburu argitaratu zituen, irakurle gazteak zoratu egin ziren. Beste liburu saltzaileak berehala hasi ziren formatua kopiatzen. Baina pop-up liburuen arloan aurrerapen esanguratsuena desente beranduago iritsi zen 1929an Daily Express Children's Annual argitalpenaren lehenengo zenbakiarekin. Maketa moduan edatzen diren irudiekin. Kontsideratzen da liburu hauek aurrentzako benetako lehen pop-up liburuak direla. Pop-up irudiak angelu guztietatik ikus daitezkelako liburu horietan ez bakarrik frentetik. 17 liburu argitaratu ziren 1959an idazle eta sortzaile Girot hil zenean saia amaitu zen arte. Eta horrela mendez mende iritsi gara gaur egunera arte. Internetek liburuak hil behar omen zituen, baina ez da gertatu, zorionez. Pop-up liburuek pantaila batek eskain ezin dezaketen esperientzia bate eskaintzen digute. Eta orain, zorionez, badugu Euskal Herrian sortutako lehen pop-up liburua. Flish Pop-up. Eta inda berezia sorkuntza lan hau, gu harremanetan jarri garela, Irene Irureta artista zumaiarrarekin, liburuaz hitz egiteko, egunon, Irene? Kaixo, egunon. Irene, gure gonbidatu guztiei 2 galdera egiten dizkiegu bigarren kafean, nik 2 egingo ditut eta zuk bietako bat aukeratu behar duzu erantzuteko, bakarra. Galderak dira, lehenengoa da. Imaginatu etortzen dela orain zinema zuzendari bat zure gana eta esaten dizu. Jo, Irene, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket zure bizitzako etapa bat soilik.
Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat. Eta beste galdera da, nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Eta orduan, esan bezala, nik bi galderak egin ditut, eta zuk bietako bat erantzun behar duzu. Ez da zer pertsonala, gonbidatu guztiei egiten dizkiegu galdera hauek. Lehenengo aukeratzen dut. Oso ondo, eta? Haurtzaroa aukeratuko nuke. Politiaketan ikuste divertigarriak azalduko ziala. Nahiko bihurri, ez? Lehen guzuekin da ibiltza ginean hor, Laurak grabatzen eta asmatzen antzerkiak eta hola, nik uste politia izango zalari. Ze ona. Aizu eta haurtzaro horretan bazeuden pop-up liburuak? Bai, nahiko gaina zen eramai asko gustatzen zaizkio, eta orduan betidanik izan diteu etxian, mota ontako liburuak. Bai, igual, ez dakit, entzule asko, igual ez dakit zer dan, ez? Pop-up edo, bueno, sorte haukat, Iñaki Carretero, kontalaria gurekin egon da, Iñaki Carretero da superaditua, izugarrizko kolekzioa dauka, eta noizbeinka erakusten dizki, horrelako, altxorra, Danimarkatik ekarritakoa, ez dakit nundek ekarritakoa, eta egia da, bueno, maila ezberdinak, eta hor barruan ebai mundu, izugarrizko mundu da, eta, bueno, daude como estilo ezberdinak, zailtasun zail ezberdinak ere, zurea nahiko zaila da, Irene? Bueno, erdi mailakoa uste dala. Da hor simpleenak eta elaboratuenak ere ez da, baina hor erdi mailakoa. Eta askotan papel ingenieritza edo deitzen zitelo ere, ez? Bai, hori da. Papel ingenieritza. Bueno, azteko, guain eman dezagun urte batzuk atzera juten garela, eta ez dakit ikusten badegu irrimarrak bilduma, edo dardarak, bueno, zuk egindako sorkuntza, ez dakit, esango genukela gazte, baino ibilbide derra egin duzula, ez? Bueno, momentuz, bai, dula 10 urte hasi nintzen Karmelekin batea irrimarra sortu gendun, da ilustratzaile bezala lanian, eta, baina, karo, dula 2023an Vancouverrea bizitza junintzan ez urtebeteako, nire bakarkako ibilbidea zinun. Eta hor, lehengo liburua sortu dutena izan zen dardarak. Orain, aurten argitaratuko da gazteleraz eta katalanez. Jo, eta zer sentitzen duzu, ze hori ez diot inoiz idazle bati galdetu, zer sentitzen duzu zure lana beste hizkuntza batzutan ikusten duzunean sentsazioa, izango da politia, baina arraroa ere izango da, ez da? Bai, bueno, guandik ikusi ez deunez, eskuartian dakaunean esango izut, baina ilusio handia intzegon. Azkenean, guibitzen, argitaletxe ezberdin eta bidaltzen, eta interesa ikusi zutenean, kriston ilusio intzegon joanei, Karmelitanei. Ze ondo, ze guai. Bueno, nik jakin nahi dut, nola sortzen da, esan duzu zure amari gustatzen zitzaizkiola pop liburuak, baina zergatik oraingoan formatu horretako liburu bat, eta ez beste ilustrazio liburu ohikoago bat? Ikasketetan, adibidez, batxillergoan eta horrela lanak proposatzen zianean noiz baitin izanun, mekanismoa zeken ilustrazio bat, irudimentziotako, eta Gasteizen ilustrazio ikasi nunean arte derren ondoren ere bai. Orduan, probatzen da ibiltzen nintzen, beti ibilizan naiz. Eta, karo, nire bakarkako bidea hasi nunean gogoan eskan proiektu pertsonal bat sortzeko. Eta, karo, hainbeste gustatzen zaizkidanez pop-up liburuak, hori pentsatzen. Zein izan da prozesuaren parte zaiena? Zaiena, batez ere bidelagunak topatzia diru laguntzak, eta azkenean oso garestiatetzen diaulako liburuak. Bueno, baina... Da Sumaiko udalari esker, azkenean lortu izan dugu. Hoi da, edo egitezu bidelagunak, esan bezala udala eta geoparkea, nolako izan da beraiekin lana, beraiekin, bide hau egin izana? Bai, oso pozgarrian eretzatze pixkazan lokura, ez? Inu marrazki bakarra irudimentziotan proba bezala erakusteko, eta ideiakin jo nintzen Asierrilariona. Gainera, nola, aukeratu nun Flixan gaia, bai ala bai behaiekin harremanetan jartzea, pentsatzen nun, ze, karo,
behaien oneritzia da eta izatia garrantzitsua zen. Eta gero, hori diru laguntza eskaintzeko prest aurkeztuko zian galdetu nien, eta baietz esan ziaten, orduan, bueno. Eta gero, claro, argitaletxe txiki batentzat hala ere diru asko da. Beste ordaintziara bai inprentana. Orduan, horregatik jonune bai Zumaiko udalea, behintzat aurre salmenta bat ere egiteko. Eta, bueno, danak, bai, ados jarri zian, oso pozik. Eta metafora superpolita, flitxa eta popa, askotan entzun dugu, flitx dala, ez dakit, historio geologiko liburu bat, horrialde guztik daudelako, hortxe zutik zinita, eta esaten duzu, ostra, eta horiek popat moduan irekitzen badira, eta ezagutzen badegu, aro ezberdinak, edo segertatu zen, hainbeste milaka eta milaka urtetan, metafora izugarria iruditzen zait. Eskerrik asko, nik hau pentsatzen hori liburu bat bezala nola dan, munduan historia kontatzen duna, pues horixe. Eta gero, karo, konturatu nintzen baita, geoparkeak liburu asko atea ditula, honen inguruan, baina danak helduei zuzendua, eta aurrei zuzendutako eserretzeon. Orduan, planeta danak alineatu zian, da horregatik erabakin hon horitia. Hemen arazo badago, Mai. Ni sartu naizela denon artean argitaletxearen webgunera, eta liboroa agortuta agertzen da, hori da problema, Irene. Ez, baina beste dozein web orrialdetan ere erosi daitezke, eta eskerrak. Orain di badaude. Baina, seinale hona da. Edizio limitatua, baina orain di badaude, lasai. Horrek esan nahi du asko atera direla. Eta denon artean implikazio ere, ez dakit, argitaletxe batentzako ez da erresa horrelako apostua itia, ez? Nik pentsatzen dut, ez dakit, horiek trokelatu behar, ez dakit, horren atzean dagoen lana, Karo, gu jasetzen dugu liburua, eta oso polita eskuetan daukagu, irekitzen dugu, eta horrelako sorpresa. Baina maketaz, nola sortu hori, nola egin hori, tamaina, ezakit, izugarrizko mundua iruditzen zait. Eta denon arteaneko, zaila egin zaizu, konbentzitzen? Egia esan, unai da afizio handia daka, liburu bereziekiko eta horrela. Orduan, proposatu nion proiektua telefonoz, ja baietz esan zidan. Bezarka handi bat ebendik nairi, eta ekipo nahi. Prozesu honetan, Irene, ohikoago baino gehiagotan bisitatu duzu Flixa eta geoparkea ikertzeko? Edo ja dena ezaguna zenuen? Flixa justo ez, baina adibidez Ekainko Gasulua ikustea jo nintzen berriro. Gero, deban da hon ibilbide bat inun ere bikotiakin jo nintzen itea errepasatzeko, egon nahi zor investigazio gauzak iten. Zelako paraje ditu inguruan, Zumaia? Nik beti izan dute nire buruan, horrelako, karo, denoki ikusten dugu Flixa edo horrelako gauza, gure altxortxo bat, baina Zumaitar batetzat, ez dakitu, askotan igual, etxean daukazuna ez duzu eidatzen, edo guztiz kontrakoa eta zuen zata ikur bat, edo nola bizitzi, ez dakit, zerreman daukazu Flixekin Zumaitarrek. Nik uste edozein Zumaiarrentza bezala oso leku preziatua dela guretzat Flixa, Porque azkenean uda osoa bertan pasatze dugu, eta gero urtean ziarre bai lanetik atea, eta buelta bat eman da Iuna barra ikustea jutia ondartza kristona da. Nik uste asko apreziatzen deula, eta zorionekoa gehala Zumaiarrak orokorrean. Zuk uste turistifikazio hori nabaritzen ala bai Zumaian edo guaindik ez? Bai, da xente. Lehen adibidez udaran uste zen duen motxila horrizkin baten da bazkaltzea jute zinean, da guain hori ezin eskoa. Claro, azken urteetan ezagun egin da, batetik telesaien gatik, pelikulen gatik, eta horrek ere egin du lekua ezagun, baina agian, xehetasunetan sartu gabe ez, zure pop-up liburuarekin, beste alderdi bat ezagutuko dugu, ez Instagrameko argazki polien alderdi hori, baizik eta benetan Flixeko bizitza ez, eta Flixeko natura, eta bertako gauzak ez da Irene? Hala espero dut behintzat. Gero interpretazio zentruan eta turismo bulegoan ere egongo da salgai. Zemuzko izan zen
aurkezpen eguna, ze pentsatzen dut Maika esaten zuen bezala, liburu hauek zaiak dira gero imprenta prozesurako, trokelajerako, horretarako gauzetarako, eta zuk ere, zure prozesua izan duzu, nola iristen da sortzailea aurkezpen egunera? Denbora asko pasata gero. Proiektu hasi nun 2024 amaieran, pentsa. Eta hor bitartia, lehenik eta behin, topau bernitun diru laguntzak, eta behin hori topauta argitaletxea, eta ja horiekin imprentak batekin kontaktuan jarri nintzen, eta gero imprentakin elkarlanean ibili naiz urte osoan ziar, 2025 urtean ziar. Karo, kontua da, hemen ez dagoela, imprentarik olako liburuik sortzaituztenak, orduan Txinako batekin jarri nintzen kontaktuan. Eta hor, derrigortzen dizue minimo 3.000 aldeko tirada batitia. Eta hori, argitaletxe txiki batentzat asko da, hemen ez dia egiten hainbeste, lehen dintzat. Orduan kostua asko onditzen da. Eta, denborak ere betetzen saiatzezea, baina azkenian danan implikazioakin berandutzen doaz gauzak, ez? Eta gero igual, piezak nik ere etxean egiten ditutenean, edo gero beraiek egiten dituztenean papera ezberdina denez, pixka lodiago da behiena, edo azkenian faioak egoten dira, eta gero hie zuzendu berditu, eta gauz horiek atzeratzen doaz. Eta horregatik, azkenian atera da urten. Esan bezala atera da, eta ja, egiazkoa, benetazkoa erreala da Flish pop-up albuma, eta esan dugun bezala, salgai, hainbat liburu den da, papertegietan, eta okerrez banago, Deba Mutriku eta Zumaiako turismo bulegoetan ere badago. Eskuartean edukitzeko desiatzen gaude, Irene, eskerrik asko tartea hartu izanagatik gurekin liburua hitz egiteko. Mi esker zuei, interesa aukitzeat liburu honengan. Egin dezala bide ederra eta adi egongo gara zure hurrengo proiektuak ezagutzeko desiatzen baita ere. Mi esker. Eskerrik asko zuri. Bai, berdin. Agertzen zara kantu zaretan kantu herrietan ere bai. Agertzen zara Entzuleok eta gurrita entzuten ari gara Olaia Intziarteren kantu. Hemendik besarka destu bat Olaia Intziarteri, badakizu hainbat kontzertu bertan bere utzi bar izan dituela. Bere eztarrian duen gaitz inflamatorio batengatik eta kosta egiten ari zaiola ahotsa berreskuratzea, baina itzuliko da eta ikusiko dugu holtzetan bitartean holaxe gozatu behar. Eta aurrera goaz gonbidatu gehiago eta proiektu gehiago ezagutzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Guraso izatea ez da inoiz erraza izan, eta askotan zalantza asko sortzen dira. Zer egin, nola egin, noiz, galderak etengabeak dira. Horren aurrean badira familiei laguntza zuzena eskaintzen dieten proiektuak. Hala nola, Kabia familia.
Gaur gurekin dugu kabiako kide bat, Zurine Etxeberria, eta bererekin hitz egingo dugu gurasotasunaz, zalantzez eta laguntzaren garrantziaz. Kaixo Zurine eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo. Bueno, pixkat aipatu dut, zer egiten duzuen zuen proiektuarekin, baina hobeto ulertzeko azaldu guzu pixkat zer da kabia eta zer eskaintzen diguzue familia izuek. Ba oso ongi azaldu duzu, oso ongi eskribatu duzu egia esan. Kabiak azkenean bilatzen du kabia bihurtzen diren emakumen kabi izatea nolabait, sostengoa, laguntza, konpainia eskintzea, prozesu ezberdinetan, haurdunaldiaren bilatze horretatik, haurdunaldiaren ostean datorren guztira arte, heziketarekin edo eskitzarekin, aurren loarekin, eta pixkat, konpainia hain beharrezkoa den konpainia eta konpainamendu hori. Bai, esan genezak ediala pixkat, familiak egunero plantatzen dituzten zalantzak, ez da? Hori da, egunerokotasuna sortzen direnak eta azken batean deno ditugunak, deno ditugun zalantzak, beldurrak, dudak, horrek nolabait batzen gaitu. Orduan, kabia pixkat horretarako dago edo hor egoteko helburuarekin sortu zen. Zein dira gurasoek gehien plantatzen dizkizueten zalantza gaur egun? Asko. Batez ere, esango nuke etengabe bizitzen garela, guraso bihurtzen garenean zalantza horretan orduan, gehien errepikatzen direnak aurren loarekin lotuta daude, ea noiz iritsiko den jarraian lo egingo duten ume hori, elikadurarekin eta euskitzarekin ere bai, asko galdetzen didaten neri zuzenean edo pertsonalki zerbait da, ongi ari naiz, zalantza hori da nik uste dut gehien errepikatzen dena. Bai, eta pixkat aipatu duzun honekin lotuta, gaur egun dakigun guzela askok, informazio asko dago bai saretan, bai interneten, eta gainera, non nahi aurkitu dezakegu, baina hala ere, sentitzeu, jende asko galduta sentitzea ala, ez da, igual egoera honen aurren. Zuko hola ikustezu baita? Guztiz, nik uste dut, gertatzen ari dena da, informazio gehiagi daukagula. Gehiegi. Gauza da asko izatea eta bestea gehiegi. Azkenean, informazio iturri ezberdina daude, batzuk fidagarriagoa dira, beste batzuk ezain beste, eta azkenean informazio bombardak eta horrekin nik uste dut lagundu beharrean zalantzak areagotzen direla. Eta gero egia da, guraso izateko azkenean praktikarekin eta esperientziarekin ikasten da batez ere egunerokotasun horretan, ez dago aldez aurretik, badago informatzea, badago pixkat kontzientzia jartzea, baina gero praktika da benetan erakusten duen, orduan guztiz bat egiten dut esaten duzun horrekin. Bai, askotan entzuten da, hazkuntza kontzientea edo errespetuzkoa ditzen zaiona, zer esan nahi duzue horrekin zuek? Egia da oso modan jarri den kontzeptu bat dela, eta ni pixkat nahasten hau barrutik ere bai honek, kontzientzia, nik niri gustatzen gehiago eziketa kontzientzia hitz egitea, azkenan errespetua hitz egiten dugunean norekiko errespetua ere bai, errespetua, ea nola ongi azaltzen dudan, nire hitzak horrela kontu handiz aukeratu baina nire ustez taman dia daramago egunerokotasunean gurasoek, amek, familiek, eta iruditzen zait horrelako kontzeptuek batzutan egiten dutena dela zama hori areagotu. Eta karga gehiago, pixu gehiago jarri hor gure motxilan edo gugan. Orduan ikuste dut garrantzitsua dela kontzientzia horretatik, errespetutik, ez bakarrik umeekiko noski, baina ere bai gure burua errespetatuz, entzunez eta maitasuna ardatz jarriz, nolabait eziketan aurrera egitea. Baina aldez aurretik, eziketa kontzientea zer den ongi definituz, zer den eta zer ez den, gaur egun lehen esaten genuen horrekin lotuta, inbesteko informazioa dugun non batzuetan, definizio hori ere pixkatxo bat galtzen dela edo nahasten dela iruditzen zaidan, niri bintzat, hau pixkat pertsona da. Bai. Pixkat, aipatu duzun honei helduz, badago gai bat, familia askotan hitzeitean agertzen dela aurren loaren gaia, zuk leno aipatu zuna. Zergatik da hain gatazkatsua gai hau? Nik uste sinestarazi digutelako umeek oso ongi egiten dutela lo, ez? Eta umeek jarraian egiten dutela lo, eta
Eta ume batek bezala lo egitea zoragarria lo egitea dela. Eta, claro, gero umetxoarekin iristen gara etxera eta ikusten dugu, ohikoa dela umeak orduro esnatzea, umeak gozea duelako, hotza duelako, mina duelako, kontaktu beharra duelako, orduan ikuste dut, aldez aurretik kontatu edo saldu diguten horrekin apurtzea, ez dela erresa, oso sartuta daukagu ideia hori buruan, eta gero egia da ere, nekearekin bizitza oso gogorra dela. Batez ere luzatzen denean denboran, orduan ikuste dut elkartzen direlari gauza hauek, eta horregatik dela bereziki gatazkatxo. Bai. Ni baita aprobetxatu nahi nun momentu hau, Zurine, zure beste proiektua aipatzeko, zure Instagramen aritu naiz ikusi dut azitxoa azten liburu argitaratu zula, eta arreta ditu dit nola lotzen duzun zure eguneroko lana eta bizipenak barkatu historia honetan. Beste elkarrezketa baten gaina aipatzen zenun, esperientzia pertsonaletik abiatutako kontakizuna dela, nolabait, prozesu horretatik sortutako historio koloretsu bat dela esan zenun. Zer, konta diguzu pixkat, ni irakurtzen aritu naiz pixkat, baina konta diguzu agian entzule hoiei, lehenago liburu hoi entzun ez duten hoiei zer aurkituko duten liburu honetan. Esan duzun bezala, nire erditze ostea, egia esan, pixkat zaila izan zen. Pixkat kenduta, oso zaila izan zen. Eta iruditzen zait, kabian eta irakurketa eta idazte prozesu hauetan, nolabait oasis moduko bat aurkitu nola niretzako, ez? Nire kasuan gauak oso luzeak izan ziren, egunak oso gogorrak, eta hasi nintzen, barruan neukan korapilo hori askatzeko helburuarekin edo idazten, eta horrela sortu zen azitxoa azten. Haurdunaldi baten prozesua bere argiekin zein itzalekin modu atseginean nolabait umei zuzenduta dagoelako batez ere, ez? Azaltzen duen ipuina da. Modu atseginean, baina, hori, lehen esaten duen bezala argiak, zein itzalak pixkat paperean jarriz, eta horixe da, oso proiektu kutxuna, oso proiektu berezia, eta asko eman didan ere bai. Bai, gero baita aritu naiz, zure Instagramen gero gauza gehiago dituzu, hirietatik zeon, otsailak 28 okerrez banago egin zenun honen aurkezpena, eta tailerra liburuana, gero Iruñan ere egin duzu beste aurkezpen moduko bat, eta kontaketa bat martxoaren 4ean, eta gaur ere ikusi dut, zure sareetan begiratzen ikusi dut nolabaiteko tailerra izango duzuela maiatzaren 12ean, ez da, goizean. Konta iguzu pixka bat, nola izan da jendean erantzuna honen aurren, eta nola espero duzu izatea etorkizun bateko tailerretan, jendea joaten jarraituko du, jende gehiago espero duzue? Hemen denetatik dago beti. Badaude oso ongi doazen topaketak edo tailerrak, espero duzunean, beste batzuk zuzenean ateratzen ez direnak, hemen ez dago makillatzerik ez, edo, baina ez da nire helburua, ez da erresa proiektuak aurrera ateratzea, ez da erresa autoedizioa, egia da, gero ez da laguntza eta baliabide gehiago daudela, ez, literatura arloan proiektuak sortzeko aukera emateko, baina ere ez dira bide erresak, eta horlako tailerrak antolatzen direnean, batzuetan jende hurbiltzen da, bestetan gutxiago, faktore ezberdinak hartzen dira hor ere jokoan, eta pixkat denetatik dago, baina egia da, nik datorren jende datorrela asko disfrutatzen dudala, pertsonekin partekatzea, umeekin zein haien familiekin oso berezia iruditzen zaidala, eta ikaskuntza bat izaten ari dela ere bai, prozesu hau. Bale, oso ondo. Ja galderekin pixka bat amaitzeko, zer esango zeniokezuk gaur egun, zalantzaz beteta dagoen guraso bati, edo zegoen mendio emango zenioke? Etzen batero gozatzen gomendioak ematea, benetan digatu. Iritu beste gomendio bat izkiguten, begia, nik emango nieken gomendioa, zerbait esateagatik, izango litzatekeela, gomendioi kasu gehiagirik ez egitea. Inguruan daukagun zarata hori nolabait isiltzen saiatzea, haien intuizioarekin eta barrenarekin konektatzeko. Haiek dira haien seme-alaba hobekien ezagutzen dutenak, eta gure intuizioak badu boterea, badu botere potentea, beraz hori da esango niekena bat ezken. Zurine mila esker, plazar bat izan da, zurekin hitz egitea gaurkoan. Mila esker egiten duzun lanak agertutik ezagutzeko aukera emateagatik guri, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta segi horrela familia asko bidea argitzen. Mila esker zuei besarka bat.
to dream of paradise, da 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 da, until I realize with the morning alarm clock, da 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 da, that even when I wanna last, get away from me, da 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 da, these should only disappear. Good intentions were enough, da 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 da, until darkness became black. Entzuleok Bakabia familiako Zurini Etxeberriarekin egin ditugu azken minutuak eta Izaroren Paradise honekin egingo ditugu urrenak hemen bigarren kafean naiz irratian zarete eta segituan gara berriro zuekin. Just one more hole in the road, my Robinson Crusoe. Baina konturatu gara, goizeko 11ak pasata ditugula eta hemen lasai antxera genbiltzala, baina azken ordukoaren bila Bilboko estudiotara salto egin beharko dugu segituan. Zaloa Badiola, egunon? Kaixo, egunon guztioi, begira, Europar Batasunera begira jarriko gara, bertatik datorkigulako gaur goizean albistea, erakunde honek erakunde hau akordio batera iritsi delako, ostegun honetan, pertsonen baimenik gabe, adimen artifizialarekin sortutako irudi sexualizatuak debekatzeko orduan, goizaldean itxitako akordioaren arabera debekatuta egongo dira mota horretako irudiak edo aurrean sexu abusuarekin lotutako edukiak sortzeko helburua duten adimen artifizialeko sistemak eta eraberean hainbat helburutarako erabil daitezkeen sistemak ere debekatuko dira, baldin eta eduki hori zabaltzea eragozteko arrazoizko segurtasun neurririk ez baldin badute. Debekua 2026ko abenduaren 2an sartuko da indarrean, eta Grok isa sare sozialeko adimen artifizialeko tresnarekin sortutako irudiek piztutako eztabaidaren ondoren dator neurria, hau adostu dute neurria ordura arteko epea izango dute babes neurri egokiak diseinatzeko, eta gainera Europar Batasuneko erakundek 2026ko abendura arte atzeratu dute adimen artifizialarekin sortutako eduki guztiei urmarkak jartzeko bete beharra, erabiltzaileek erraz identifika dezaten makina batek sortutako edukiak direla. Eta Europar Batasunean hasi badugu tartea Amurrioragoaz, Aiaralderagoaz tentsioa ari direlako bizitzen goizon hartan, Tubos Reunidos lantegiaren aurrean, badakigu atzo jakin genuen ere, hartzeko dunen konkurtsoa eskatu duela, baieztatu duela enpresak, eta horren ostetik dator gaurko tirabira. Atzo egindako bileraren ostean, etzen aurrera pausorik izan, gehiengo sindikalaren estrategiarekin kritiko den langile talde batek erreferendumean bozkatu nahi du, grebarekin jarraitu ala ez erabakitzeko, baina gehiengo sindikalak uko egin dio horri. Langile kritiko horiek edo langile talde horiek, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuen babesa dutenak, Amurrioko greba mugagabearekin jarraitu ala ez bozkatzea nahi dute. Horretan datza erreferenduma. Goizeko 9etan horren inguruko batzarra deitu dute eta zer topatu dute aurrean greba pikete bat. Horri gaitu behar zaio polizia dispositibo zabala ere izan dela eta tentsioa nagusi. Horren aurrean zer, Mikel Torres Eusko Jaurlaritzako bigarren lehendakari orde eta ekonomia eta lan enplegu sailburuak ostegun honetan esan du, Tubos Reunidosen etorkizunaren zati bat jokoan dagoela gaurko bileran eta guztiak batera arraun egiteko deia egin duela. Honek luzerako emango du, goitzak luze emango duen bitartean, eta guk hementxe jarraituko dugu horren inguruan informatzen. Eskerrik asko Zaloa Badiola, eguerdiko 12etan, jarraipen emango diogu berri honi eta baita azken orduak dakartzan beste guzti ere. Goizeko 11ak eta 5 minutu, eta gu aurrera goaz bigarren kafea hartzen jarraitzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Kolore berdea Osto tartean Aietako bat Leiotik begira dago despistatu plantak egiten, ezagit kafe hartuta etorri den ala ez, Akaitz Sarasola, juntoa da kafeak gai hartuta behintzat badatorrela gurera, hori aurreratu diegu entzulei. Akaitz Sarasola gure basozainak gaur kafearen inguruan hitz egin behar zigula, baina ez dakigu nola, ez dakigu kafetalak baso konsideratzea gehiagitxo izango ote den, behin erakutsi zigun, basoa eta baso ez denaren arteko muga, eta esango nuke kafe landaketak baso ez direla izango, baina zu gaur kafea zitzegin nahi diguzu. Akaitz Sarasola, egunon, ongitorri? Egunon. No, kafetalak ez dira baso ez da. Ez, basoa gauz komplexuagoa da tarteka itzin izan duen bezala, baino kafetalak bai dutela garrantzi ekologiko bat, bere neurrikoa edo zein nekazal sistemak edo agroekosistemak daukan bezala, ezta? Azkenen nekazalitza zerbait balin bada da gizakia eta naturaren arteko hartu eman bat, batzutan orekatugoa eta beste batzutan desorekatugoa, eta pixkat hortik hitzeitean ator izan zen, gai bada, lehengon aurreko irratsaioa egin genuen ez dakin nola atea zen, kafea eta datu batzuk eman zen dituzten, eta esan, bigarren kafea izeneko irratsaio batea etortzen da pare bat urte, eta kafean gaia ez da atea, gai politia dituzten. Azkenen kafea omen da, egunerokotasunean gehien kontsumitzen dan edari bat, kalkulatzen da 2 milioi, nik ikusi dituten datuan arabera, 2 milioi katiluka da, o katilutxo hartzen diela egunean gutxi gora bera, hemendik katilutxo horiek egunetik egunea txikikoak ateatzen dituztera, zenbait lekutan, aipamena, eta kafezaleak entzat motxik gelditzen diela. Eta, historia kafeana oso atzetik datorren gauz bada, Etiopia inguruan hasi omentzan kontsumitzen. Ematen du, mitologiak edo ingurortako mitologiak kontatzen du hartzai batek topatu zula, zer egin zun, bere hauntzai jarraika, ikusi zulako hauntzak landaroi kontsumitu ondoren, landari hortako fruituak kontsumitu ondoren aktibogo edo, esnatuago ibiltzen ziela, pozigo, alaiago, eta, horra ziomentzan kontsumua. Gero, egia da, kontsumoa oso anekdotikoa izango zala, azkenen hasierako kontsumoa zalako frutabea jatea edo infusioan hartzea, orduan horrek berez ez dauka hainbesteko eragina, eta ematen du gero bestera bateko kontsumo batzuk azaldu ziela, adibidez oso kuriosoa eritu zitzaiten, Etiopia inguruko tribu batzuk itomen dute animalien koipearekin nahastu, hazi hauek, eta ogi moduko batin, sekoa dana, eta orduan bidaia luzetan, Etiopia inguruan iten dituzten trasumantziatan, da horako ibilbide luzetan, merkantziakin iten dituzten ibilbide, jana eukitzeko. Nola esfortzu handiko momentuak dien, honek ematen du nahiko energia koipean aldetik, eta bestaldetik kafeak ematen du pizgarri bat. Azkenean kafe hartzen bukatuko dut. Nekite gure entzulek ez dudala kaferik hartzen, naiz eta bigarren kafe izan den saio honek, eta horrela salduta. Hartu gabeko kafeak aspaldi oztu dira, ez pentsau denik bizitzaren magia, diozun bitartean badoa eta bizierdia, edo akaso ia guztia,
badirudi 15. mende arte hola etzala zabaldu, eta lehenbiziko zabalpena kontsumoan behintzat eman zan esklaboen aldetik. Esklaboen nola ordu luzeak egiten zituzten, lanen, honen kontsumoakin kontatu ziren, eguna eramangarriagoa zala. Ondoren ja, merkantzia modu bihurtu zen, garai hortan, 15. mende hortan, ematen du leku jendetsuenak Meka inguruan zeudela, eta merkantzia gehiena ateatzen zen Moka izeneko portu batetik, Yemen den dago gaur egun portu. Hortik omen dator Moka kafe markan izena. Atzenteatan izena. Pixkat alor botaniko baten sartuta, kafea arbusto bat konsideratzen da, naturan espezie asko daude, egia da, baino 10 metrotik ez die pasatzen, naizta normalen 3 bat metrotako altuera hartzen duten. Bi kafe ezagunak edo di arabika eta robusta, gehienak lantzen dienak bintzak gizakiaren aldetik, beste milaka kafe klase daude, milaka. 700-800 kalkulatzen da. Denak kokatuta daude bi tropikoen artean, Kantzer da Capricornio tropikoen artean, eta horri inguru horri deitze zaio kafearen gerrikoa ikusten danez. Eta inguru guzti hauetan esan daiteke kafea espezie ezberdinak emateko aukera da onarren, kafe produktore nagusiak die Brasil, Vietnam, Kolombia, Indonesia eta Etiopia. Landare honek behar duna da temperatura pixkat epela, konsideratzen da 15-25 gradu artean dala bere optimoa, ebi asko, 1700 da 2500 milimetro urtean, pixka kalkulatzeko da Euskal Herrian, baino Euskal Herrian bezala edo pixka gehiago, Euskal Herri Atlantiarrean bezala, eta behar dituen lurrak di aberatsak, oso emankorrak, nutriente asko dituztenak, eta ezeak. Behin da berriz aipatzeko, ur asko behar dula. Eta eguzkitan, eguzki galdatan ez ez oso ondo bizi, normalen itzalpeko sistemak behar ditu. Hortik dator pixkade baita, klima aldaketakin dauken lotura. Eta nik hortik aipatu nahi nun pixkat, hortik jo nahi nun pixkat gaurko irratsaioa. Olako hain zabalduta daon landare bat, bere kontsumo hain handia dana, gaur egun ia mundu guztiak kontsumitzen du kafea edo kontsumitu dezake, produktu bat behar da merkea eta kantitatea handitan. Eta klima aldaketan ondorioz, inguru hauetan gertatzen nahi dana da, esan deten bezala, 15 eta 25 graduko temperatura gustatzen zaio, egia da inguru hauetan, egun batzuk beti daudela 25-etik gora pasatzen dienak, baino klima aldaketaren ondorioz, urtean 60 egun gehiago jasaten dituzte 30 gradutik gora. Aipatu behar da baita, lehen aipatu dituten bi variedade horiek, robusta eta arabika. Arabika dala produkzioaren 60-65, eta ez dula hain ondo jasaten 25 gradutik gorakoa. Arabikak, robustak ematen du 30 arte nahiko ondo aguantatzen dula, 30-etik aurrera daukela problema. Orduan, klima aldaketak eragiten duen, uraren zikloan haustura hoi, bestalde, prezipitazioan jetxiera eta gainera temperaturen igoera, temperatura orokorren eguna, 60 egun urtean asko da, 2 hilabete 30 gradutik gorako egunak, produkzioa eta kalitatea asko jeisten nahi da, aldi beren izurriteak eta gaitza sufritzen ditu landareak, eta horren ondorioz, azkeneko urtetan ematen du kafearen prezioa igotzen nahi dela.
Ez da... Albiste horrekin zer modu zinio? Ez dira albiste honenak, guretzat, bai, honek gainera uste dut sortzen duela kafearen garestitzea, ze kafeak gero eta altuago kokatzen ari dira, hor beti izan da, bueno, kafearen kalitatearekin lotutako ezaugarri bat, ez, Kolombia inguruan, eta altura edo estrikto altura are altuagoak direnak eta horrelakoak, baina goruntz ere, bueno, temperaturak pixka bat freskoago mantentzeko gaitasun horretan, gero eta gorago, ja 2500 metrotan kafea landatzen ari dira, hainbat espazioetan. Horren arazoa da, gero eta altugo, oianari lekuak entzea. Gero eta altuago espazio gutxiago. Eta horrek daukan biodiversitatean galera. Horregatik, ezin da basoa da kentzen nahi diena, eta kafetalak jartzen nahi diena, eta gaur egungo nekazaritza sistema gorokorren eta kafeanak konkretuki dakarren pobretze horrek eragiten du alde batetik urte gutxitako produkzio emankor bat eukitzea. Normalen kalkulatzen da landare honek 30 urtetako produkzio bat ematen dula. Eta beste aldetik, klima aldaketak dakartzan ondorioengatiken, sistema bat erabat pobrea sortzen da. Kafetala. Ege da, kafeak, lehen esan duten bezala pixkat itzala behar du, orduan arbola batzuk uzten dieta arten, oso haitz batzuk uzten dieta arten, pixkat itzala sortzeko. Baina ikusten nahi die ez dela soluzioi. Hortik ez dijoa bidea, eta imaginatu noaino aiatzen nahi dan aldaketarako beharra, atzo bilaketa azkar bat inda, ikusi nun interneten kafe marka oso ezagunek, behaien web horritan badauzkeala artikulok, divulgatibok, inongo hoi baino, nekazaritza berrien aldeko, edo nekazaritza forma berrien aldeko beharra eta onura aipatuz. Honek dituen aldeon eta arriskuekin. Duzu luxuzko produktu bihurtuko dela kafea? Hada, aipatu zulen, ez? Orain zenbat kontsumitzen den. Bada, bai, hori izan nahi nun, Negu kafezalea naiz, eta zai kafe on bat, eta azken urte pare baten, izugarrizko igoera izan dela, Igoera prezioan eta katilloan jetxi. Bai, nik sentsazio daukat batazbesteko kalitatea geisten ari dela. Bai ere uste dut batazbesteko kafea zerbitzeko jakituria edo gaitasuna ere geisten ari dela. Baina uste dut horrek ere prekarizazio eta ogibidearen galerarekin, ez? Zerbitzari barra gizon edo barra emakume lan horiekin ere zerikusia duela. Oso jende gutxi geratzen da benetan kafe bat ondo nola egiteko denbora hartu, hori ikasi eta benetan zaintzen duena, eta horrek sortu du espazio bat, ez, kafe barista edo deritzon espezialitateko kafe espazio hauek badutenak, bai, kalitate altuko eta eskuzko edo kafe egiteko prozesu hori zaintzeko gaitasuna, baina era berean gaitasun gentrifikatzaile bat, auzo modernoetan horrelako kafetegi mota asko ikusten ditugu hirietan, oraindik herrietara ez dira heldu, baina Bilbon, Donostian, Iruñean ikusitzakegu, ez? Ikusi ditut Baionan asteburuan oso interesgarria zirudien kafetegi bat, Muxu kafe izena du, azken obrak egiten ari ziren, euskaldunak ziren, Marzoko kafe makina bat zuten, normalean honek adierazten du kafe hona egingo dizutela. Normalean horrelako makina baten inbertitzen duena gogoa izaten du, baino badago joera bat hor arriskutsu xamarra, marketing ikuspegitik ere badagoelako 2 euro, 3 euro, 4 euro kafe baterengatik kobratzeko joera hori. Eta kafezale bezala esan beharra daukat, eta hemen nire kontrasanak nahiago udala 3 euro ordaindu benetan ondo egindako eta kalitatezko kafe batengatik, euro eta 70 askotan ordaindu eta zerbitzen dizkidaten kafeengatik, hau dena esan beharra dago. Baina badago joera bat horruntza, pixkat marketingianoa, pixka bat kula, pixkat trendia, ez? Honek behar du orain, ez? Kafe baristak eta auzuen eta hirien paisaia ere aldatzen ari dena. Souvenir den pare ez ditut jarriko, baina badago horruntzako joera bat. Eta horrekin batera, nahi nuen ulotu, ez dakit, hor badago arrisku bat edo doble, analisi bikoitz bat edo, pixka batzuk aipatzen zenuen, kafe enpresa hauek egiten ari diren publikazio
hoiekin, ez? Beste nekazaritza eredu batzuetara joateko intentzio horretan, ez ari ote diren merkatua prestatzen kapitalismoaren eskutan hau ere erabatuzteko, ez? Eta pentsa, uste dut, uda hontan asko, sareetan asko ikusiko den zerbait izango da, Kolonbiara bidaiak. Urtero dago, horrelako, fama hartzen du, eta modan jartzen da munduko tokiren bat. Duela pare bat urte izan zen Tailandia. Duela bi esango nuke Albania baita ere. Bapatean, Albaniara etzen inor joaten, eta bapatean inguruan, ni Albaniara noa, nire bizilagun ere Albaniara doa, eta Albania izan zen. Duela 10 bat, greziar irlak izan ziren. Uste dut, Kolombia izango dela, uda hontako horrela... Claro, noski dirua duki barda joateko, baina orokorrean bidaia, nazioarteko bidaiak egiten dituen jendearen artean, benetan uste dut Kolombia izango dela, gero eta gehiago ikusten ari garela, eta uste dut Kolombiako turismo bulegoa orokorrean, eta bereziki eje kafetero deitzen zaion zonalde hori ari dela indar berezia egiten nazioarteko turismoa erakartzeko. Nik horrelako eje kafeterokin galdera bat akaitza du, gaur akaita Sarasolari. Ostra, ona! Akaita Sarasola. Jori, ez jarri horki hori, bastante. Henek ez dakit ulertuko duten, nik aztean, aiz? Aipatu duzu akaitz, nola, mendieto, gora ino igotzen. Entzuleak barkatu, akaita kafea. Bai. Itz xabinianoa. Garai bai, erabat neologismo garbizalea, baina hor dagoena. Aipatu duzu ez nola mendietan igotzen ari dira plantazioak eta ze hori, nik aldi berean galdetza, ez dakit sortuko dira herrialde berrik kafetero produktorek, ez dakit Estonian, Bulgarian, ikusiko dugu horrelakorik aldaketa klimatikorekin batera? Ez dakit, horra adibidez, kafeana ez nuke jakingo erantzuten, baina adibidez bai gertatzen nahi dela hoi, mahastiekin. Mahastiak gerotak gorago igotzen nahi dira, ikusten nahi delako Espainin beti mahatz lekuk izan dienak gaur egun ezin dutela mahatza produzten jarraitu merkatuak eskatzen ditun estandarretan. Eta ez deta inbeste zautzen ni Kolombia, naiz joan Kolombia joan, igual aurten joan naiz. Aurten da, bai. Baina ziurrenik inguruetan berdina pasako da. Eta lehen aipatu dutena, horren galera handia da, guain arte leku askotan etzun merezi nekazaritzaia, etzalako errentagarria, urruti zeudelako, leku aldapatxoak zielako, eta guain kafe hauen prezio igoerarekin igual merezi du. Eta horrek ekartzen duen biodibertsitate galera izugarria da. Nik Instagramen bakarrik ikusi ditut olako kafe galestiak. Inigo gaipatu ditun prezio baino altuotan entzun ditu da baita, egia da Madrideko kasua eta zain izela. Kafe katilloatik? Bai, 10 euro entzun denik. Katilloa? Bai, katilloa, baso, plastikozko basoa. Katilloa, kafea katilloan hartzeko klaseo behar da. Eta... Nik ez dut horrelakorik ikusi, 10 euroko kaferik ez dut ikusi. Nik behar 10 entzun dut. Baina, gure Euskal hiriburuetan 4-5 eurokoak bai, oso espezialitateko kafeak eta horrelako kontuetan bai. Nik ezkatuta nagoz, txokolatearekin ere? Hoi da, berdina komentatu behar nuen, txokolatearekin berdina pasatzen da, eta goiurin hasierako kalderari erantzunez, nik uste bai emango dala. Nola baiteko garai baten etorri zien momentun klase ertaina edo burgesarenak izan zien elikagaiak, eta nik uste bai egongo dala joera bat, prezio itara bueltatuko dira. Gero zeinek konsumituko duen eta zeinek patuko duen kafe bat hartzeko, beste goz bada. Baina nik bai uste dutela berriz ere atzerakada baten sartuko dira elikagai hauek, kafea, txokolatea, takit. Egia da esan behar deula, artikulo bat irakurren atzo jartzezula, Europako leku bakarra kafea itezana, nik enuk esango Europa da, nik Europa politikoa bai, Europa kontinentala ez, eta da Canarias. Canariasen... Ulertuta bai. Uste Tenerife zala, Tenerifen orotaba inguruan, bai itendala kafea, da 10 hektaria dela, eta 10 hektariakin ez deula zerriten, landare bakoitza
atzo irakurri nuen gutxi gora bera kilo bat eta 2 kilo tarten produzitzen duela frutua, orduan hoi tostatu eta ez dakiz zein ondoren erdia geldituko da. Baina, bueno, kuriositate bezala. Hau guztiarekin, jo nahi nun ikustea marka handiek bultzatzen duten nekazaritza eredu berri komertzial honen aurren, bai da bilela jendea benetan, gazteleraz campesino ditza zaiona, Hego Ameriketan oso hitz erabilia dana, Euskal Herrin itzulita baserritarra izango litzeke, bere komatxo tartean. Badao jendea benetan merkatu interesetatik kafearen nekazaritza eredua aldatzeko prest da ona, eta bueno, ni biltzena izola gauz kuriosok irakurtzen, eta irakurren artikulo bat, eta lehengon gaiatea zanen hemen, kafean ez dakizen notizi eman zenuten, hortaz guatu nintzen, horregatik ekarri nahi nun gai hau. Eta da nola, esan deten bezala, normalen landatzen die kafetalak, zuaitz batzuk uzten die itzal pixkatiteko, baina da monokultibo bat. Eta bai haidiela saiakerak iten, eta saiakera oso ondo erantzuten haidienak, inguru batzutan, nik ezautzen duten kasua Kolonbian dao, eta haidie nekazaritza sintropikoa aplikatzen. Nekazaritza sintropikoak hemen aipatu izan dugu, baina gogoraratzeko 9 puntu nagusi izango lituke, eta da, basoaren ondoren gotza, o suzesion natural deitze zaiona, bultzatzea, bere komila tartean, azkenen guk onura bat lortu nahi du, kasu honetan kafea izango litzakena. Bestea, biodibertsitatea aniztasuna indartzea, honekin animali eta landaren arteko elkarrekintza sustatzea, lurra bizirik mantentzea, inausketa handiak egiten dituzte, hau da, gehien erabiltzen den teknika, gero, uraren zikloa berreskuratzea, intsumoen erabilera gutxitzea, eta diseinua. Diseinua esaten detenen, hemen ez dugu itzein, da luze joko luke esplikatzea, baina, linea klabe edo kill lane izeneko sistema baten bidez, landaketak egiten dituzte, aldaparen kontra. Esan nahi dut. Normalen gaur egun erabiltzen dien landaketa sistemak izaten die terrenotik ura aldeiteko, entzuleak nolabait pentsatzeko mastitara juten balin bada, normalen mastitan landaketak egiten die aldapan alde. Hau da, tratorea beran sartu eta gora iotzeko. Keyline sistemak azkar eta bastante simple esan da, izango litzeke kontra. Hau da, nola izen hauen linea hauek? Lineas de nivel. Isobarak. Ez, baina bai, mapakan da, altuerako horiek jarraituz iten dituz. Zegin maila lerroak edo nola itzultzen den hori. Maila lerroak esango du. Maila lerroak jarraituz. Eta orduan horrek iten duna da, uraren infiltrazioa haunditu. Orduan, kafetaletan aplikatu zau landaketa iteko diseinua aldatu, zuaitz gehiago utzi, ondorioz, kafetal kantidade gutxiko kabitzen da, baina askoz osasungarrigoa da, nez lurra, ur gehiago da honez, azkenen askotan aipatu duen baita, ura ez dute, konprobatuta da gaur egun, ura inguru bateko ur kantitatea ez da hainbeste lotuta itxasoan ematen dan evaporazioari, baizik eta inguru hortan bertan ematen dan evapotranspirazioari. Orduan, inguru batean gero eta landaretza gehiago, orduan da euri gehiago ingo du. Osea, euria oso lokala da. Ados. Eta orduan, kafetal hauetan lortzen dute, 2-4 hektareako ingurutan, urrutitik emango luke igual baso sistema bat, zuaitz asko daolako, kafetalak oso itzalean daudelako, zuaitz hauek aldi beren oso matxakatuak izaten dira, zetik urtero mozten dituzte altuera jakin baten materia organikoa sortzeko eta lurrari jaten emateko, eta orduan lortzen dituzte sistema batzuk oianetik oso gertu daudena, ez dut esan nahi baso sistema bat dienik, agroekosistema bat eta zizketan nahi geha, ezin dien astu, baino dauzkean oian baten funtzioak errepikatzen saiatzen die,
eta lortzen dutena da, eta gain azkenek urtetako ikerketen bidez ikusi dutena da, ez dutela produzioa mantentzea lortzen, baizik eta produzioa hilo egiten dela. Esan behar da baita, nekazaritza honek kostu gehiago ditula, ziurrenik kafea galestigoa ateako dela, baino duinagoa dela baita nekazariarentzako. Ados, ulertuta. Zestra kurbak, aurkitu hemen, kartografiako zestra kurbak, bai. Tira, Gaitz Arasolarekin kafearen inguruan ari gara, eta kafearen landatze eredu ez, eta erronkez, ze badira erronkak, nolabait zuk aipatu zuen bezala hemen kosteak haunditu egiten dira, dena jasangarriago ere egiten da, kafearen kalitatea ziurrenik haunditu egiten da, noski. Iotzen da produzioa, iotzen da kalitatea, eta iotzen da zeharkako, normalen kalkulatzen da, ez zuzenean ematen dituzten onurak, ekosistema batek, zuzenean ematen dituzten onurak, izango lieke produktua, kasu honetan kafea, zenbait kasutan zenbat diversifikatzen duzun, egurra, batzuk eizataz hitz egiten dute, eta gero daude zeharkakoak. Zeharkakoak die, euri gehiago egiten dula, lurra beratxagoa dela, bionistasun handiagoa daola. Orduan, sistema homidez lortzen da, kafeaz gain, sortzen duen ingurunea da, askoz aberatsagoa da, eta batzuk hitz egiten dute komunidadeen estrukturatze berri baten tazta dena. Ze interesgarria. Uste dut, gure lagun kolombiar Jose Miguel Ramírez Giraldo gonbidatu behar dugula behin gurekin ontaz hitz egitera, ardatz kafegilea ondo ezagutzen du, bertan inoiz kontatu dugu gure entzulei, bisitan bazoazte, hemen aipatu du Indiok errek akaso aurten joango dela, zuk ere bai, han baduzue Kolombiar euskal iztun poliglota bat, kokorako baiara eta ardatz kafegile guztia euskaraz erakutsiko dizuena. Beraz, akaso hartu behar dugu tartea berarekin eta honen inguruan ere aritu. Gallegok esaten dute, gallego bat daola, ilargian ere. Bai. Euskaldunak ere ez gaude urruti. Ez gaude urruti eta esan munduan asko dira, hemen jaio gabe euskaldun izatea erabaki dutenak, eta horietako da Jose Miguel inoiz gurekin izan dugu, eta denboraldia bugatu horretik eta tartetxo hartzen dugun, eta kontatzen digun ze giro bertan, ondo zautzen duelako ingurua, eta kafe industriaren eta kafe landaketen errealitatea lagun asko ditu kafe gile diren finka horietan, baserri horietan, eta hartuko dugu berarekin ere tartea. Baina gaur tartea Akaitz Arasolarekin hartu dugu eta agurtu ere egin beharko dugu. Akaitz Arasola, mila esker eta aste pare bat barru ikusiko dugu elkar berriro. Eskerrik asko zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hemen entzule batek esan digu, ze interesgarria Akaitzek ekarritako gaia, ze gustoa entzuten ederra, posten gara. Ziurrenik hau gustoko izan duenari ere, gaia interesatuko zaio bestela ere, baina tira, pozez hartzen dugu. Entzuleok, goizeko 11:24 minutu, segituan hemen, Eneko, Imanol eta Xabier batuko zaizkigu, eta gaixele berxamarra plazaratu behar dizuegu entzuleok. Zer egingo zenukete gaur eguerdiko markatu, gaur gaueko 12etan, zuen bizitza bukatuko dela jakingo bazenute. Zertan inbertitu, zertan igaro, urrengo 12 ordu hauek. Segituan gara, esan da bezala zuekin. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ainda te lembras de mí, ainda sabes de onde eu vi, que
que eso está que aquí estoy. Diz-me no meu olhar triste que alguma memória existe e ainda sabes quem sou. Diz-me se ainda tropeço, si me alegro, si agradezco. Zego Juri, Rosaliaren ahotsa. Ze polita bestiago. kantu ederra da bai. Bai. Entzuleok ez zaituztegu tristetu nahi, baina imaginatu badakizuela bizitzak gaur amaituko dela. Gaueko 12etan. Hain zuzen ere, 12 ordu eta 23 minutu eta 15 segundu barru. Galdera asko dauzkat. Lehenengo galdera da, bizitza amaituko da edo zure bizitza amaituko da? Zurea. Ados. Oso ezberdina da. Bai, arrazoi duzu. Mundua Arrazoi duzu. Nabardura honago, Juri. Eskerrik asko. Guk gure entzulei beti egiten digula galdera, bi galdera horien artean, zinema eta hiletaren galderaren artean, gehienek zinema aukeratzen dutela, baina, bueno, horrek eman digula hitzakia, denboraldi honetan behintzat, funeralak eta hiletak eta eriotza pixka bat presente edukitzeko bigarren kafean. Eta pasaren astean, Begoña Aldalor, etorri zen, bizilagunak proiektua aurkeztera, eta Begoñak eman zigun sekula eman diguten erantzunik osatuena edo. Ze Begoñak aipatu zigun nola nahi zuen Inigo. Asko entzun da. Ni mimetizaten ari naiz, ja. Txokolatea jaten? Nere azken 12 orduetan txokolate ale batzuk jango nituzke. Vale. Begoña Aldalur, Juri. Bai. Eta orduan, Begoña Aldalurrek esan zigun nolakoa nahi zuen izatea bere hilkutxa. Hau da, azaldu zigun nahi zuela hilkutxaren gainean ikurrina alde batean eta beste aldean mugimendu feministaren bandera. Eta hori aipatu zigun, idatzita duela eta aipatuta duela ingurukoekin, eta gero, bueno, gauza gehiago baita ere, baina, bueno, ni detaile etxo horrekin geratu nintzen, ze orain arte ez digu inork erantzuna inbesteko xeetasunekin, eta iruditu zitzaidan ederra. Atentzio ditu zidan pilo bate bai, bere azken momentu horiek nahi zuen, bista ederrak aurrean, bai. Egia da. Pentsatu zeukan zeren aurrean, ez? Ze ikusten azken momentu horietan. Oso zehatza zan, bere. Bai. Que tú me conoces, que el tiempo pasa y no esqueces. Beraz, entzuleok, gure urrengo minutetako gaia huxe da. Zeinik nahi du abiatu... Eriotzaruntz, munik ez. Be, erantzun eruntz esan nahi nuen. Hobeto. Ni azteko esan edet, Goiurik aipatu dula, eske hoi, nire buruaia dago zutan, bizitza bukatzen dela, edo nire bizitza bukatzen dela, ez da bai da hori. Oso debate filosofiko polita izan daiteke hori, ez? Baten batek esango zuen, bueno, nire bizitza bukatzen, esan dezakegula mundu osoa bukatu dela ere, ez? Hori izan dike adar filosofiko bat, oso interesgarria. Besteen ordez, bueno, ni ez nahi segongo, baino, ez dakit, dualidade bat sortzen zaitazteko horrekin. Bueno, nik zerrenda bat kontsultatu dut, sarean. Ara? Foro batean, sartu naiz? Eta ikusetar, zer dioen jendeak, ez? Balin badakizu hile egingo zarela. Foro honetan jartzezun hilabete batzuetan. Eta betek lehenengo erantzuna zen, denok hilko gara hilabete batzuetan. Baina ez dakigu 2 hilabete, 84 hilabete, edo zenbate hilabetetan izango den. Baina, bueno, erantzunen artean, agertzen ziren asko hitz egiten zuten paperak ondo eginda usteari buruz. Hain justu atzo Maite Tolosak aipatu zigun kontu hau, testamentua, eta horrelako kontuak. Asko aipatzen zuten, azken orduetan horixe egingo luketela. Paperak txukun jarri, bankuko gauzak, aseguruak... Serio, Bai, gauza horiek, batzuek jartzen zuten, nire seme alabei gero ez dakit nolako karga ez da din izan hau. Vale, orduan, nik lehenengo irakurketatik nahi dut hemen. Ez gaude administratiboki prest, hiltzeko. Hori da. Beste galdera urrengoa zen, ea filosofikoki, energetikoki edo bakoitzak ez dakit,
ze planotan kokatzen duen eriotza, ba ote gauden prest hiltzeko. Eta nik bi adarra hauek jorratu nahiko nituzke. Ze uste dut, denok dugula nahiko egin gabe, lehengoan atzo bertan izan zen hemen Maite Tolosa eta hitz egin genuen hor azken borondateen eta bestelako dokumentu ez, baina normalen hori, baina eriotza aurrikusten ari garenean ez, egiten den zerbait da, baina istripu batek gaur, egurra ikutu eta ez da bin horrela izan, baina gertaliteke gaur istripu batean norbait hiltzea, eta ez daukagu inork uste dut eginda, gure testamentua. Nik ez dakat ezer usteko ere. Ez zera, zure jertxe eta alkandora bilduma. Bueno, jendeak hartuko du. Eta biolina okiko dezu etxean? Baina biolina nik aspaldi uzi nun. Eta orain film... Baina etxean dago. Bai. Baina biolinak balio badauka. Eta orain film labor bat, eta horren gaineko egile eskubideak, eta... Ojo. Bueno, errikusiko du. Bestetik. Egia da, badela zerbait beti aipatzen dena, eta gero ez garen hartzen, eta atzo eduki genuen. Maite Tolosa hemen, abokatoa, ema abokatoa bulegotik, etorri zen azaldu zigun zergatik den garrantzitsua, eta hala ere, ni atzo ez nintzen hasi notaritzan itzordua hartzen hau egiteko. Hau da, azaldu zigun oso ondo zergatik egin behar den erreza dela egitea, non egin daiteken eta ze garrantzia duen, eta hala ere, oraindik nik nire burua ez dut ikusten pauso hori ematen. Badanetzako hori da. Nik egin beharra daukat, baina utzi egiten dut. Baina egin beharra daukadan bezala, ez dakit multa pare bat ordaindu eta... Ez, benetan esaten dizuet, da utzikeria temporala, nola baite. Gauza asko dauzkate egiteko ez, eta egingo dut hori. Baina hori egin behar da. Nik segura eski esate balin diote gaueko 12etan hilko zara, orduan bai idatziko nuke zertxo bait, ez dakit zenbateraino gauza bakoitza, baina bai azalduko nuke ez notaritza baten, baina bai paper batean etxean idatzita eta kitu. Nahi kasu enten, eta ez daiten galdera interesgarritako bat izango litzeke, esango zenueketen zuen inguruko jendeai edo ez. Nik ez. Konturatzen baldin bazea egun hortan hilko zehala, zure gertuko jende guztiri esango zenien, 2 pertsona bakarrik esango zenien, karo, gero ez da pertsona gehiago izan, gero ez da pertsona gehiago dauzkazu, atenditzeko, eta zure beharrak alde batea utzi, eta besteen asetzeko pixkatez. Inorri, eneko gezetz esan du oso azkar. Inorri esango. Zure amari ez da ere. Nik mezu espan bat gaur afaria ez dakin nun nire kontu. Gehiago azaldu gabe, nahi duenak etorri. Esan gabe zergatik den. Ondo, benetan horra agertuko da, ostegun batean afaldu nahi duen jendea. Gero damua etorriko zaio jende askori, baina bai. Eta ja, faltzen ari garela, esan dizue, gabeko 12ak urbiltzen ari dira, eta nik 12etan... pume egingo dut. Patu gabe. Zen izienta bezala, ez? Sinpa egingo dut. Etxean egon behar dut. Ez, ordaindu da utziko dut. Nik adiez, nire gurasoei hau kontatu izan diet, zuei ere bai inoiz, uste dut hau gertatuko balitz, goiurizuk buruan euki beharko zenukela, ez duela Eliza batean funeralik nahi. Enazazue Eliza batean sartu. Ez naskizet. Eliza batean funeral batean. Heikita belar ondo emango ite. Bestetik, nire organoak, baliagarriak balin badira, zientziaren esku jarri nahiko nitukela. Eta jaten duzunarekin, ez dakit ba? Aiba. Ez, enteratu nahi zatzo parrandan ibili zinela. Bai, esan genuen, goiuri hilko bada gaur gauean, ospatzen harrapa gaitzala bizitzek. Ados. Eta biziri jarraituko badu ere, ospatuko dugu biziri jarraitzen duela. Ondo, organo donazioarena, hileta Eliza batean ez, baina non, badakizu? Ez daukat beharrik hileta egiteko. Zuek nahiko bazen dute hileta egin, izan da hileta zibil bat. Oso ondo. Eta hor ja nahi ez egin nik ez dizuete. Kialekun egingo dugu. Ez, indezakegu bikingo bezala jartze dugu pirago baten gainen. Eta Sueman piragoari. Sueman, nola esaten da? Arkuarekin. Nahiko aukera hona iruditzen zait. Eta musika jendea besten, oso ondo. Baina nik testamentu eta gai administratibo hauek tatik aratago, eta uste dut datorren astean beste tartea hartu behar dugula ontaz hitz egiteko, ze benetan interesgarria iruditzen zait. Nahi nuke pixkat plano filosofikoago batera eraman, ez? Nik banoa. Eta benetan aztertu prestote gauden eriotzarako, eta nola bizi dugun gure bizitza, eriotza aukera hori benetan aurrez aurre begiratuta edo. Eta konversazio asko izan ditut azken aldian honi buruz, ez? Nire lagun Michel Longaron joan den astean zendu zen.
berak bizitzen jarraitzeko gogoa zuen. Uste dut momenturen batean ere pake puntu bat topatu zuela. Enago ziur, ez dakit. Baino norbait joaten denean egoten da joera, esateko, eske ezkara ezer eta bizitza estutu egin behar da, zukutu egin behar da, eta niri askotan etortzen zait tentazioa pertsona horri edo jei esateko, bai, niri etzia ez du esan. Ze horrek aztertu hau, ez? Nik ez dut hil nahi. Nik bizitzeko gogo ikaragarria daukat, baina sentsazioa daukat bi eril beharko banu konforme joango nintzatekela. Eta iruditzen zait, ontaz gutxi pentsatzen dugula, eta hau garantzitsua dela. Hortik noa, ni burutik, bi ikuspuntu oso antagoniko ditut, ze planteatu zuenean galdera hau, lehenengoa da autotrampa. Hartuko nuke koete bat, eta joango nintzateke mendebaldera beti inoiz ez bukatzeko gaurko eguna. Ze ona! Guazen orea, ez? Baina, karo, hori ez da bueno, oso metafisikoa da, bai. Oso ona. Eta baina, guazen benetan, eta beste bat, etortzen zaidala, ziztu bizian burura, dala zerbait berezia egin denbora honetan, ez? Nei protokolo, burokrazia, paperak eta hori bost. Agurtzea jendearekin ez daukat hainbeste, nik uste dut maite ditudan jendea, badaki maite ditu dela, punto. Orduan zerbait berezia egin, baino, karo, horrek ere ematen duak como que bildurra daukat eriotzari, edo ez dakizen, eta igual bizitzan egingo nuke gauza bereziena hiltzea da. Eta orduan zergatik ez pasa denbora hau, irriparrez, pasiatzen, ikusten gauzak paradigma berri honekin, eta jun hemendik, jungak bezala, ze marabia. Ze ona, mai. Egia da, aipatu duzuna zure ingurukoek badakitela maite dituzula. Egia da, horrelako galderak egiten direnean, beti lehenengo erantzunetako bat izaten da, esango niek ingurukoei maite ditu dela. Ez diezu esaten? Horrien... Oso gutxi esaten dugu. Oso gutxi esaten dugu, eta nik bada zerbait asko egiten dudana dela, ondo nagoenean, eta taldean gaudenean, esatea ozen ze ondo gauden. Eta horrelakoak, hau da, azpimarratzea ondo gaudela, ze sortea daukagun, elkarrekin gaudela, eta batzuetan ere lagunek esaten didate pixkat, ze astuna. Zean, baina, haizu, garrantzitsua da, ze gero, hurrengo egunean, edo ordu gutxi batzutara hiltzen banaiz, behintzat, nire azken mezua izan da, ze ondo gauden. Eta hori garrantzitsua da. Ez zain metafisikoa, baina asko harritu nau, erantzun askotan, foro honetan, erantzuna dela, barruko arropa garbia jantztea. Ai, txiko. Egitekoen artean. Jendeak kezkatuta bere kulero eta kaltzontzioen gatik. Jende hauek maite dute esan edo kulero kaldatu zer egiten du gehiago. Bigarrena. Batunez ahi, ez? Ez dakit hori xe aipatzen du... Baina, zulora zoa zela, ez ginekologaren era? Jendeak aipatzen du... Baina, asko gustatu zait, erantzun bat, gizon batek, Matias izeneko gizon batek idatzi du, taberna bat irikiko lukela. Taberna txiki bat. Izen berezia duten eraikin horietako batean. Bi eraikin handien artean, hobe balin bada. Diseinua izan dadila, oso ondo pentsatuta dauka, horrela pixka bat ajatua, ez dezala arreta deitu bere garbitasunaren gatik. Garbia egon dadila, baina ez gehiegi, ze orduan inpertsonala dela lekua. Bera ez dela lanera joango horra. Hau dela, leku bat, bea, joatek hiltzen denean, gauero, bezero gisa, bezero batean reenkarnatuko dela, eta taberna horretara joango litzakela jendearekin hitz egitea. Wow. Beraia dira pentsatzen, hil ondoren zer egingo duen. Ez hil aurreko orduetan. Hemen beste adar bat zabaldu da ez, iosteko bizitzan sinisten ote dugun, ez... Enkarnazioa nola bir jaiotze edo ez dakit nola esate zaio, baina bai. Animalia, beste pertsona bat. Presentzia energetikoa, badago jendea hitz egiten duena bere hildakoekin eta topatzen dituena erantzunek. Bai. Nik pentsa, berriro Mitchell hiltzenean, joan den asteazkenean, goizeko hori 12ak justu saioa bukatu berritan ginen, deitu zidatenean, orduan txe, eta horbildu nintzen, hemen ondoan estudiotik 200 metrora bizi zen Mitchell Ongaron. Eta azken hilabetean ura zaintzen ibili den emakumea Latinoamerikarra da, oso kristaua,
baina kristautasunetik haratago ere, bueno, esango nuke bestelako indar txamanikoetan eta sinisten zuela, eta haren senide batekin Mitxelek izan zuen bideo deiez edo telefonozalako konversazio bat, erdi, sanatorio edo espirituala eta bar. Eta etxera iritsi ginen, 7 bat lagun, azken hilabeteetan gertuen edo ibili garen jende hori. Eta batean ateak isten hasi ziren, haizea dela, pentsatuko luke, nolait analisi razional batek, korronteak eta ate bat, bestea eta bestea. Nio emakumenek Carmenek esan zuen ikusi, ari da denak agurtzen, ari da ateak isten. Eta oso ederra iruditu zitzaidan, ni erabat kristaua izan gabe ere, pentsatzea izan daiteke. Erabat kristaua ez barkatu. Zero kristau izan da, baina benetan energian asko sinistuta, eta ziurrenik nire lagun Mitxel izango zen energiaz, presentziaz, eta beste esparru zen, eta budistetaz, eta gehien hitz egin dudan pertsona, zergatik ez, joan da, duela minutu batzuk, eta ari da hemen nolabait ate hauek isten, eta bueno, zentzurik literalenean edo ezain literal edo filosofikoagoan edo, baina hori ere polita iruditu zitzaidan, eta emakume honek horrela ipatu zuenean, atentzioa mantzidan, baina nik ez dakit ez dut hori gehiagi planteatu ondorengo bizitza hori, ez daukat kezka berezirik ere, uste dut prez nagoela eriotzak etorri behar baldin badu. Ez dut nahi, baina gerora zer datorren hori ez dakit. Egia da niri gehiago kezkatzen nagoela, hil aurreko azken ordu horiek. Ez, pentsatuta, kezka gehiago sortzen dit, horrek errealagoa iruditzen zaidalako, hil ondorengoak baino. Haian egin behar duguna da, egunero egiten duguna, eta kitxo. Soziadera joan eta txuleta atzuk, erre atzu bezala. Topatu dut beste politxeru ditu zaitau azaltzeko modua esaten dute. 3 pertsona daude kartetara jolasen, partida batean. Eta badator apaiz bat eta esaten du. Salba zaitezte, mundua 24 ordutan amaituko da. Lehen jokalariak esaten du. Ekari ezadazue munduko likore guztia. Ondo mozkortuta hil nahi dut. 2. jokalariak esaten du. Ekarri munduko emakume guztiak, larrua jotzen hil nahi dut. Eta 3. jokalariak esan zuen, nik oraingoz karta partida amaituko dut. Oida, azteko. Oso kuriosa, eske, hainbeste kontzeptu filosofikoak ataretzen hemen gainen oso politia dute zaigai, Karo, albiste ematen digutenean, edo dakigunean, hortik hasten da epea, zer deziditzeko hilarte, ez? Baina albiste hori badokagu jaiotzez, denok dakigu iritsiko dela. Kasu, ez daia ordu batzuk. Eta, adibidez, uste dut, pentsatzen dugula eriotza, une absoluto bezala. Eta ez dugu inoiz esaten, egunero hiltzen ari naiz. Bai. Bizi aurrera juten denekin batera, hiltzen ari naiz egunero. Eta orduan kontzeptua erabat aldatzen da. Porque ya ez duzu, zerbait berezia, super berezia egin nahi, ez da, baizik eta, guazen, jarraitu dezala, hau. Esaten den bezala, zeona oksigenoa eta haize fresko arnastea eta jendeak esaten du. Eta oksigenoa balin bada akatzen zaituena? Txagian, oksigenoa joan da zu oksidatzen barrutik, eta orduan hiltzarenean 80 eta 14 urterekin hiltzara arnastu duzun oksigeno garbi guzti horrengatik. Alaren ikusten entzuleak baita behar dula bizkat antsietatea gainetik kendu, eta lasai hiltzen nahi geha, baina, bueno, modu oso lasai batez. Presai gabe. Ez aguain hartu presa asko. Hori da, eta oksigenoarena izan liteke, baina tira, ez zaitezte orain 20 minutuko apneak egiten hasi golpetik, goiuriren lengusuak egiten ditu, baina... Bai, 20 minutukoak ez, Baina, zera, 9 minutu edo. Botoko izuet, kamiseta baten eukana espaldin, jartzezula, gaixotasunak ez di asistitzen, gurasoak dira. Bai, aizue, gure entzule esango digo orduan, jarraitzeko egiten dutena egiten, ona balin bada, eta esateko ingurukoei maite dituztela eta horrelakoak, eta ez usteko gerorako afariak. Ez utzi gerorako afariak, ez utzi gerorako planak, ez utzi gerorako egin beharrak, ez utzi gerorako maite dutak, bada ez bada. Nik uste maik dion bezala, badagoela jendea badakiena maite duzula, baina pentsatu, benetan jendeak badakien maite duzula. Ea erakusten diozun hori jendeari ez.
askotan hitzez gauzaek esan daitezke, askotan sentitu egiten dira, duela gutxi idatzi nuen, berriro Mitxel laguna agurtzen ez, bizitzako beste momentu batzutan gertatu zait lagun bat buruaz beste egin zuen Borja joan zenean, ostras, igual gauzak esateko pendiente ez, edo aspaldi ezkara hola lasai egon, eta aldiz orain honetan denbora eman zuela ez, maite dut esateko hitzez eta begiradez ez, zaintza prozesu honetan edo agur prozesu honetan, 3 hilabete hauetan egon direlako momentu oso ederrak ez. Eta horrek ere pentsarazi dit pixkate Mike lehen esan duen horrekin ez, badakite zuen ingurukoek maite dituzuela. Nik uste jende askoi kostatzen zaie eta kostatzen zaigu askotan maite dutak esatea edo pertsona hori zenbat apreziatzen zuzenen esatea. Eta nik uste pertsona horientzako baita badaula bide bat ausartzez baldin bazea edo behintzet aukera ez baldin baukezu oso errez maite dut esateko, oso ainerreza dela telefono hartu, deitu eta plan bat itea. Ze horrekin ja gauza asko esate dituzu eta igual da bakizu pertsona batekin 3 hilabete, 3 urte, 20 urte egon gabe eta igual momentu hortan ez da tokatzen maite dut esatea edo idaztea esateko aizu maite zaitut, baina igual bai da momentua esateko telefono hartu, aizu nundi zabiltz, zurekin hona nahi dut eta behintzet eguneko 3 ordu hauek zurekin pasan nahi ditut. Kontuz disimulatzearen kontu honekin, ze ez badiezu esan nahi ingurukoei hiltzera zoazela, eta ez badiezu inoiz maite zaitut esan, deitzen badiozu bapatean zure kuadriako bat eta esaten maite haut, ja besteak esango du, ostia, zerbait gertatzen zaio honi, hau geixorik dago, hori ere gertatu daiteke. Eta tontakeria bat, pixka bat giroa arintzeko, abokatuei izan behar diogu, testamentuetan gehitzeko azpisail berri bat. Eta dela, kontzertuetarako sarrerak, nori utzi. Zeni gaur hiltzen banaiz, antxe daukat hartuta mitoalorako sarrera, antxe daukat hartuta datorren urtean Izarok Fikoban emango duen kontzerturako sarrerak, eta... Besterik eskintzeko? Nola besterik eskintzeko? Beste sarrerarik eskintzeko? Hemen banatuko du. Hori banatu behar badugu, nik zainago, menu guztia entzun eta... Hartzeko. Bai, hau da, baditugu lentejak, ensalada, epela, badaukagu arraizopa, eta nire buruan, arraizopa, baina oraindik igual geratzen dira tripakiak, ez? Eta orduan aldatuko nuke. Gauza bat tengo dugu, espero ez, baina zu hiltzen baldin baztea, zure sarrera guztekin egontzako, eta inigo hiltzen baldin bada, inigo norrena gehiago guztik netzako. Ondoritu zaizu. Eta zu hiltzen baldin baztea, zure gauzak zerentzako. Nik ez dago gauza, ondik, Zure Black Magica? Venga, zuentzako, bai. Egin dokumentuak bazpade, eta argitu gauzak. Entzuleok, ez dakit, uste dut beste tarte bat hartuko nukelanik, heriotzaren inguruan osnartzen jarraitzeko. Polita da, eta beti esaten da ez, da bizitzan dugun ziurtasun bakarra hil egingo garela. Eta inor ez dela libratzen, ez, gertakari horretatik, eta hala ere, ze gutxi prestatzen garen une horretarako, jakinda iritsiko dela. Egian, etzaizu inoiz iritsiko sute bat zure etxean, baina prest zaude suterako, asegurua daukazu, ez dakiz zer, baina igual inoiz ez da iritsiko. Heriotza aldiz, iritsiko, Get myself back to Colorado for the... Entzuleok ziurtasunik ez, bihar goizeko 10:05 hemen izango garenik. Saiatuko gara. Espero dugu baietz. Saiatuko gara, hori da, espero dugu baietz. Mai Gorostiaga Pozo datorren ostegunen arte. Urrengo aste arte, bizi etorriko nahi. Xabi eta Eneko, zu Xabi bihar arte, zu Eneko astelener arte. Hori da, nila oporretara noa. Oporretara zoaz, Imanol zu nahi duzun arte? Bai. Eta Goiurizuk ospitalean eguna pasabarez paduzu behintzat, bigarren kafea gurekin egitera etorri. Carpe diem, tempus fugit. Eta lasko txikik esan zuen bezala, jarria zu despertadorea. Operatu ezkero. Operatu ondoren, aberrez naizen inoz esnatuko. Txikik gauza asko esan zitun, baina hori ederra izan zen, eta esan zuen azkena, akaso. Bai. Entzuleok, bagoaz, bihar arte, ondo izan nahi jo. Keep calm and bigarren kafea.